Kaixo, Aurain, arratsalde on denoi, kaixo! Baina, Mirri, Txiribiton, zer esan nahi du honek? Sí, me bonita. Arratsalde on, haurtxo. Arratsalde on. Arratsalde on, Txirri. Kaixo, Mirri eta Txiribiton, kaixo. Sí. Hemen, aitontzen hasiak, Mirri eta Txiribiton? Aitona Txiribiton zer egingo dio bada, urteak pasatzen dira eta... Entzun alduzue, aitona Txiribiton? Tira, aitona Txiribiton! Ese. Mirri eta Txiribiton, zure biok. Urgentzia, Tira, eiki, aitona Mirri. Mirri eta Txiribiton, biok burutik seko jota zaudete zuek biok benetan. Burutik jota baina agurainera etorri garenetik, hartu egin gaitok izan dena agurez beteta dagoelako. Agurez beteta dago, hemen ez dizkiandik agurerik asko ikusten ba, gaztetxoak ikusten dizkiat gehienak, nondik atera duzu ez zuek komeria hori? Hitzak berak esaten dik, agureen herria, eta aguretu egin gaituk, mimesis. Zuek aguretu ez, zuek txatxotu, lelotu egin zarete. Agurainek ez du agure hitzarekin zer ikusirik, txatxua lehenak. Gogoz gaitu txatxuak, ojo, duintasun pixka bat ere badaukagu, Baina, guri guztien txegu, herri batera baldin bagoaz, herrikoei kasu egin, eta pentsatzen genuen, hemengo gehienak agure xirela eta horregatik bakarrik, ez da? Maite itea bezala, teitezu. Gu ez gara txatxua. Garbi dago, ze uste, Toto Pintotxo bezalakoa garela da. Etzerate igualak, baina eskola berekoak bintzat bai. Baldakizuen nortzen Toto Pintotxo? Bai, nor zen Toto Pintotxo, no zen. Xelebre bat. Beti barregarrik ideak egiten zituen bat. Beti hankasartzen zuen, beti tontokeria egiten baua, tentela, mendela, deseste bat. Eta gaina, izugarri despistatua gainera. Batez ere, despistatua. Eta batez ere, Mirriren iguala, antzekoa. Toto Pintotxo! Toto Pintotxo está txantxua, haine lagun despistatua. Toto Pintotxo Bilbo aldera, zioan bada trenean, horrela zioen kolkorako, leiotik begiratzean. Kanpoko posteak atzerantzan, askal xamarrak izabai, Bilboko buelta merke egiteko, poste gainean joango naiz. Toto Pintotxo está txantxua, baina lagun despistatua. Txartela eske etorri zaio, trenetako inspetoreak. Iztixu dala, nire emango, eros beste bazuetan. Kartointxo hau zulatu nahi duzu, horrituzu arraziak. Toto Pintotxo, ez da ez, deitu dute polizia. Toto Pintotxo está txantxua,
Bibote dun ertzain lodikote bat, etorri da instantean. Txapel gorriaz, rispistarako, zabitza Sanferminetan. Ertzainak autoritate handiaz, atera dio karnetak. Santutxo horri, musu pare bat, demozioa diota. Todo pintontxo eta txantxua, baidelarun despistantua. Iafara, birula, birule, iafara, birula, birula. Iafara, birula, birule, iafara, birula, birula. Toto pintotxo zoaz etxera, hainbat lasterren hemendik. Honela jarrai, duzez baitzera, ondo irtengo trenetik. Todo pintontxo eta txantxua, baidelarun despistantua. Iafara, birula, birule, iafara, birula, birula. Iafara, birula, birule, iafara, birula, birula. Iafara! Kaixo aurrak, hemen dator berriro Rosita. Amaitu dira juergak eta parrandak. Ixo! Baina, txomin favorez ganuraz purtak. Txas! Jesus! Hau da katarro harrapatu dudara. Txas! Ai, ai, ai! Gaixo nahuela uste dut. Txas! Ai, ai, ai! No, ene. Arratsaldeon txiri, txiri, atuz! Ai, ai, ai! Sekulako katarro harrapatu dut! Atuz! Eta zingo dut klaserik eman! Atuz! San Felipe maitea, gracias betea, izan da xarata hori. Barkatu, senyora! Nire doministikoak izan dira! Gaixo samarra nagota! Elefante baten doministikoa ematen zuen, Katarrua sendatzeko, oiera joan beharko duzu, ipso facto! Ale, ale, ospa, ospa! Bai, baina klasea eman behar dut eta nork ordezkatuko nau! Nik neuk, handereño Conchita! Neuk egin du eta zuek haua itxita! Oso eskola bikainak ematen ditut, puturru de foie! Hain irakasle ona baldin bazara, nik ere klase ikusi nahi dut! Txiribiton, maripentxe pertsenta hori adarrakien gainatu diagu, Era bat, orain, beste arlote bat behar diagu, gustura barregiteko. Kaixo, andereño Rosita. Kaixo. Kaixo, txiribiton. Eta kaixo, andereño... Handerillo Conchita, beti dauzkat kuleroa jantzita. Gaur eskolak nik emango ditut. Oh, la, la! Zen nolako orea izango dan, zu bezalako emakume baten jakinduria konpartitzea. Bai, talinengo irakasgaia, bere alako goratuko dizut. Debekatuta dago, berandu etortzea. Melontzio, to! Ja! Txirri eta Rosita! Zuekin hasiko naiz. Ja! Begira, begira!
eragiketa erraz. Honen emaitza asmatu beharko duzue. Txirrik erraz egingo du. Rosita, zuk idatzi berko doztu. Bueno. Nik ere zingot idatzi. Oso gaizki, desastre, zintxanek baino matematika gutxiago dakizue. Txiribiton, zure txanda. Zu bi tontolapiko hauek baina inteligenteago ematen duzunez, ariketa zaila jarriko dizute, munduko ariketarik zailena. Ederki txiribiton! 2 gehi 2, 22, oso bikain, ohorezko matrikula! Andereño, Conchita, ariketa hori oker dago, ez dago ondo. 2 gehi 2, 4 dira. Ez jauna, 22 dira esaldagia? Abraxe bisto, ni naiz andereñoa eta nik agintzen dut hemen. Txiribiton, hori, zure arrakasta handia ospatzeko. Bat zuretzako eta beste bat niretzako. Horren andereñona izateagatik merezia daukat. Barkatu, Andereño, agian ni nahastu naiz. Zuk arrazoia duzu. Azkenean, zu zara irakaslea eta gu ikasle soilak besterik ez. Pelota! Urrengo proba! Txiribiton, mapa horretan Kuala Lumpur non dagoen seinalatu behar duzu. Kuala Lumpur non dagoen. Andereño, Conchita, zera, hipopotamo patetikoaren dantzaldi ikusi dugu, baina hipopotamoak ez du zure galdera erantzun. Kuala Lumpur munduan dagoela adierazi du, morrosko inteligente horrek oso era poetikoan. A fastidiarse! Nik aukera bat nahi dut. Nik aukera bat nahi dut.
Guazen bio, bastarrera. Kontxita! Kontzentatu zaitez, Bai, ondo kontzentatu da? Bai, jauna! Ba, mapa horretan seinalatu behar duzuen, non dagoen, Andoain! Ea! Andoain! Andoain, Andoain, Andoain! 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 Hemen txedago! Gezurra! Andoain, hortxe dago, antzokiko atearen beste aldean. Eta ni medialoa joango naiz, bere kaletan barnebitzea eta mirri presosuaren fasmoñoñoa ikurruskuskus egitera. Andereño, etzera bakarrik joango, ez da? Zuk nahi baduzu gustora izango nintzateke zure txitxerone? Txitxerone? Zu txitxanea izango zinateke, horize txitxanea. Txidibiton etorriko da nirekin. Bera izan da hemen aurkitu dudan, ganorazko ikasle bakarra. Agur, MacArthur! Hau da bestalabroa! Kontxita horret, hankaz gora jarri du klase osoa! Oraintxe bertan, salaketa jarriko diot Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailean! Agur, jogur! Ez dago modurik. Hau ezinezkoa da, impiusiblea. Sekula santan ez du lortuko geltoki hontan ezer tajuzkorik ikastea. Martxa honetan, Estatu Batuetako presidente bihurtuko naiz. Agur, Amaiur. Aizue. Ganorazko agurrik ere esaldi dezu egin behar. Agur, Amaiur. Agur. Bonjour, Paris! Bonjour, Paris. Bonjour, bonjour, Paris, Eiffel Godorreti. Voilà gaur hiru pailazok irten, gatoz Euskaditik. Abekinu kapate, gorrilla jantziri. Bonjour eta bonjour, Paris, chéri, Eiffel Godorreti. Gaur hiru pailazok irten, gatoz Euskaditik. Abekinik kapate, gorrilla jantziri. Bonjour eta bonjour, Paris, chéri, Eiffel Godorretik. Hipnosia zientzia moderno bat du. Eta egun, gaixotasunak sendatzeko ere erabiltzen da. Zergitxosia egin eta ero, ikusiko zu, Ik
erabilia izango du gazta esar hori, ez bakarrik txorten punta hori eramateko, baita pentsatzeko ere, Baita pentsatzeko ere, Txiribiton. Hau oso gauza garrantzitsua da, hori esaten zaio, psikoanalipixa. Esaten zaio psikoanalizia. Oia, psikoanalizia, eta hori asmatuzun, ai Simonek. Hori asmatu zuen Simon Freudek, baina tira. Oia, aita Simon Freudek, baina... Lasai, Txiribiton. Entzun ondo. Trikinosia india dugu, trikinosia. Begira ondo erlojua, eta adi egon, hori da Txiribiton. 1, 2, 3, eta 4. Lokartu makalla. Iupi eskenean lortu dugu, gure maestronte partikularra lokartzea. Ez da lan zaila izan, Mirri, ez da lan zaila izan, hau konzentrazio hutsa besterik ez da. Bai, niri eskere, trikinosia inda. Ikus dezagun. Mira. Nik ordea, hobeto oraindik, behaz izue. Lagun miserableak! Banekien gezurra zela! Baekiera gezurra zela, baina gure txantxari usainik ere ez dio kartu eta... Banekien, baiet! Bai! Zuek barregin lasai, Barregin lasai, baina uste baino lehenago ordaindu diko dida zuek. Zeustezu, bau balakoak, agur! Kontxo, bi gaizkile, eskua gora, hau bazila etorri da. Aizu, jauna, gu ez gera gaizkileak, Zer Txiribiton? Arrazoi du, Txiribiton! Kakusain! Mozorrotuta ere azenolako kiratsa daukan, Udaltzain kapitaina naiz orain, Kakusain kapitaina, Laizter, general izendatuko naute gainera. Ja, tira, eskuak gora, ega. Ta isilik, bukatu zaie, hauei ergelkeriak. Txantxasakak gure lagunak, Ba, bukatu zaizue festa giroa, Bukatu dira hemengo kontuak. Tira, ta orain, ega. Tira, segi kalabozora atxilotuta zaudete. Ega, biok barrura. Barrura esan dut. Ze ondo! Eta zuek, haurtxoak, jakinaren gainean zaudete. Hemen ezin da barrerik egin. Debekatuta dago. Bilintzori hauek, kaiolan ditut. Beste txiki eta petral hori falta zait bakarrik! Gora Kakusain! Ikusiko dute txirik eta txiritonek. Entzun. Badakizue, bai. Badakizue zer egingo diedan. Hipnotizatu ingo ditut. Biak hipnotizatu ingo ditut. Entzun. Badakizue zea bere klaseren musarra. Negu osoa suaitzen borretan lotan ematen duen xaguantzeko hori. Horren askazaren zukuz egindako espraia daukat. Mira. Mirri! Honekin, hipnotizatuta utziko ditut. Lokartuta, pix-pax! Mirri! Pix-pax! Mirri! Pix-pax! Mirri, baina atera gaitzak hemendik mesedez den bailen, atorrona! Sí, solo
zoologikoa antolatu alduzu, Mirri, broma gutxi, mesedez, broma gutxi, eta atera gaitzak kakusain itzuli baino lehenago. Kakusain? Bai, kakusain. Kakusain izan du? Bai. Orduan, kaiola hori kakusain izan daba. Bai. Entzuntzak ondo mesedez, barre egiteagatik atxilotu gaitu, eta tira, atera gaitzak lehen bailen bere baino lehenago. Nik zuek hortik ateratzen nahi zu ez, da? Bai. Ederki, mesedez eskatu. Belauniko. Mesedez. Belauniko. Oh, Mirri, baina atera gaitzak lehen bailen. Mesedez izan dut, ez? Bai. Favorez. Favorez. Arren. Esan Mirri guapoa. Mirri guapoa izoso. Eta preziosoa. Preziosoa. Ederki, bere izan dute askatzea. Arke. Ja. Geldi hor, gaizkile zitala. Antzeskuak. Ni nintzen ezer txarrikiten ari, pasien ari nintzen. Ia esan da, jendea aspertu xamarra etxegoen ez, modelo pasea egiten ari nintzen. Naiz tipo horekoa. Londo xifer. Nik usaintzarra hartzen dizut. Niri usaitxarra? Niri usaitxarra? Bai. Gaur goizean dutxatu naiz, Eta txirri eta txirriton ere baiz. Beraz, usaitxar hori zure izango da derrigorrez. Tira, eta orain bestekin batera, tira, eta segi kalabozora. Kalabozora, atxilotuta zaude. Agintariari aurpegira barre egiteagatik. Ona, barrura. Hiru txoriak kalabozoan ditut. Azkenean lortu dut nire helburua. Hiru horiek hortxe bertan ustelduko dira. Akabo! Akusai, noiz zabalduko diguzu atea. Urrengo 1000 urtekoan. Eta noiz izango da hori, asko faltan da. 1000 urte eskaz. Oi hori zen, 1000 urte eskaz. Kakusai, Bai, begira, aur batek barre egin du. non dago lotsagabe hori? Han atzean, jertze berdea Atzean duenaren. dagoena, erdian dagoena, edo agian aurrean dagoen potxoko hori. Handik joan da, bai. Arikatu, bere olorra bateko. Azkenean alde egin du. Zer, asmatu beharko dugu hemendik alde egiteko ba. Zer asmatzen behar? Zergatik ez duk hipnotizatzen, artistalakoa, Hipnotiko. Hipnotizatu ez, baina sikiera lokartzea lortuko bagenu. Egia, hemen daukat moxarraren zukuaz egindako espraia. Honekin lokartu dezakegu, Kakusai! Bapo, Mirri, bapo! Gauza bat egingo dugu, ja. Ni saiatuko naiz Kakusai ona erakartzen. Orduan, zipriztindu jok aurpegia espraiarekin, lokartzen duan,
eta txiritonek orduan, itxiriton kendu izkio giltzak eta zabaldu ezagun. Ados? Kontu izbasatorrek, honekin, seko utzi behar diagu kakusain. Honekin, Iez egin dit. Kakusain kapitan itzela. Agintari gorena. Aizu, tratu bat proposatu nahi nizuke. Atoz, kakusain, esango dizut. Begira, askatzen bagaituzu, altzapurruri buruzko informazio emango dizut. Hori da. Ze informazio. Eskerrik asko, freskatzeagatik, bero handia dago. Ze informazio. Berriz ere, mila esker. Ze informazio. Kendu dizkioko ingintzak, ondo dira, zabaldu atea txiriton! Hori da, bapo txiriton! Izatea txiriton, Mirri txiriton! Aizu, zer iruditzen? Artaburu honi lezio hori ematen barko diogu, ez da? hori zoaietz, lezio handien eman berko dugu, Ja kakusainen dauka, kopetatik oraino, Banak izan egingo dugun, Mirri! Merezi duen lekura bidaliko dugu, gure basapizti hau. Lehoi arriskutsua Malaziako zoologikoa. Malaziako zoologikoa bidaliko dugu! Abestia eskeniko diogu, natura osoari! Ilaria mandrea, zer modu xabiltza, hemen zure azpian, nahikoan astuta. Ez darritzekoa, burugabe arroak, gauez nire ritmoan egizue dantzan. Eguzkia mandrea, zer modu xabiltza, hemen zure azpian, nahikoan astuta. Ez darritzekoa, burugabe arroak, eunez nire
Ara, Mirri, panpina. Ze? Polit iruditzen altzaik? Oh, artistikoa, evolutiboa, estratosferikoa. Ik egin alduk? Ez da nire asmazioa, Banengoan bani, Ik egin izan bau, eritzaidake bat ere gustatuko. Ta nola izena du? Bobo. Ni Bobo, bai txoropito. Ez, Mirri, ez. Bobo da panpinaren izena. Entzun ondo. Eta norbait panpinaren barnean sartzen baldin bada, kanpoan dauden zaratak eta soinuak ez ditu entzuten. Horregatik, hortik ateratzen denean, kanpoan gertatu denaren berririk ez duenez, Bobo aurpegia gelditzen zaio. Hala, ator Mirri. Zarrabi. Eta gero, nintaz estuta hor barruan geratzen manauk, zer? Ez, motel, nahikoa dukatea bultzatzea eta kanpora ateratzea. Ez zego krisketarik. Lasai. Eta barruan ez diat eixer entzungo? Ez da txintik ere. Sartuko naiz. Seguro? Ez gero nia estuta hor barruan utzi, Ez, motel, ez, nahikoa dukatea bultzatzean irteteko. Txirri, behingoagatik egia esan duk, ez diate eser entzun. Ez dute eser entzun benetan, Normala da, Mirri, oraindik naiz izketen hasi eta? Tira, banoa barrura, bai? Tira. Eta orain esaten ditudanak esan da, Mirri hortik ateratzen ezpada, ziur egon ez dela txintik ere entzuten. Entzun ondo. Mirri! Irten azkar hortik! Hemen dut eta poltsa bat gozoki regaliz txokolate eta litxerreriaz bete eta iretzat bakarrik. Mirri, ateratze horretaz gainera, otarteko bat, urdaiazpiko otarteko handi bat daukat, baina hortik atera egin behar duk. Eta gainera, Mirri, dirua ere bai, diru pilo bat, 100 euro nahi dituen opari guztiak erosteko, baina atera. Voila! Ze, Mirri, zerbait entzun alduk? Ez, bat ere ez, noski, isilik egon zaretelako, Asko hitz egin dugu, ez da? Ez! Bai, eta bai. Seguro hitz egin duzuela? Bai. Nolako urutapena. Txirri! Zer? Zergatik ez aixora eni eusartzen. Noski? Bai, esperimentu txiki bat egin behar diago, Probatxo txiki bat aurrenik, Egin desaiogun deno txirreri burla buiosoa, Xalata gehiago! Beralir! Eta orain, burrusta da! Xalata gehiago bat ebar da! Ea itzun duen zerbait, Ze, Txirri, zerbait entzun alduk? Zipitzik ez? Orduan, bere alaxe Xatorrek, benetako konprobantza. Orain Xatorrek esperimentu nagusia. Barrura! Hauze da nire momentua. Orain, kanta txiki bat eskeniko diot Txirri Baboli horri. Txirri babu eta mosoloa da, tentela mengel mokordoa, deno nirekin batera.
txirri babu eta tentela baita, mosoloa ta kalamidadea txizpun. Bobo! Hor barruan dagoen nire tokai hori, gaizto tentel seken kalamidadea duk. Barrabás! Eta gainera, ez digu telebistan zintxan ikusten usten. Bakarrik informatiboak, pirinparan, sautrela eta horrelako plastandak. Eta gainera kanpotik beti doktore kanpo la rosa, baina barrutik, aizue, merkadilloko kaltzontziorik merkeenak ematen ditu, atzeko pinpilin pausa marroia eta guzti. Ea zerbait entzun duen, zabaldu egingo dut. Baina, ezin du zabaldu? Baina, jopeles, ezin dut hortik txirri atera? Baina, txirri hor geratuko alda betirako? Oh la la! Eta hor geratzen bada, zer. Ez gaitu aspertuko bere xoxokeriekin, momia bihurtuko da txirrikamon lehenengoa. Eta hemen dator txirrikamon bigarrena. Baina txirri, nondik atera aiz? Ba, nire galtzontzioen pinpilin pausak garbitzen ibili nau, eta telebistan txintxan ikusi ordez, sautrela ikusten, eta firinfaran. Eta nola entzunduk hori dena? Galdetu jok bobori, Bobo! Esan, nola entzundu txirrik hori dena? Aizue, hau magia da, bobo hau bera bakarri mugitzen da, ez da? Ai, ama! Tira, mirri ez adi beldurtu, eta begirazak nor dagoen hemen barruan. Abai, Txantxa polita, Txantxa polita, Bai, oso txantxa polita izan da, egia. Bai, ez da, txantxa polita izan da, ez da. Aizue, jarrai dezagun esperimentuarekin, Bai. Txirrizpio, Ze? xaro di berriro. Bai, ni oso esperimentala naiz da, ea ba. Segi. Flautista hori, merezi duen lekuan geratu du. A fastidiarse! Agur! Mirri, txiribiton, non zarete?
Mirri, Txiribiton, nora joan zarete? Mirri! Txiribiton! Tira, tira! Atera nazazu hemendik! Mirri! Baziren bitxerri, eta jo, bitxerri jurrin, jurrin, bostana harin mujur gorri. Jupek beti goze, ezin ase, beti zebilen dena tripirezka. Eta txip, gaixo txip, hasta zuloan milika. Eta txip, gaixo txip, maiz nigarri baka. Baziren bitxerri, eta jo, bitxerri jurrin, jurrin, bostana harin mutur gorri. Txipeti, ip, askara urbiltzeko beldur dardarka. Eta txup, urde txup, kluk, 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 eta hurruk. Eta txup, urde txup, bien bazkaz beteka. Baziren bitxerri, eta txup, bitxerri jurrin, jurrin, bostana harin mutur gorri. Jupek behin, jurrin, txipen bustanarina, hozkada batez jantzuen. Txupek horro, negar lastan zotinka. Txupek hirri, xabel beteka. Baziren bitxerri, eta txup, bitxerri jurrin, bustana harin mutur gorri. Baina egun batez, jaun tripero etorri. Honek txip utzi, ez baizuen aski gantz eta txitsi. Txupekin jurrin, lukainka eta odolki. Txipegon lasai, noiz baiti izango aizaundi. Baziren bitxerri, eta txup, bitxerri jurrin, bustana harin mutur gorri. Beraz, potolo, ez duk izan behar txip. Aizak potolo, ez adi izan inoiz txup. Baina potolo, txingarreta talo. Baina ip, ez izan dela trip. Baina potolo, txingarreta talo. Baina ip, ez izan dela trip. Paritutako raketa hori ordezkatzeko, ona hemen trikitrakako urrezko raketa. Ia oraingoan ez duzun basakeriarik egiten, Ai, Txiribito, pasa egitzea, Out. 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 Txiribitón Nadal ez, txiribitón fatal. Hobeuke tenisa utzi eta raketarekin gitarra jotzen hasi.
entzun nahi badiat, neronek erosiko dia diskoa, Erosketin! Erosketin, ez putin eta ez raftin, divertitzekotan, erosketak egin. Araietan jamoia, galtzontzilo edo fruta, zein pozik ibiltzen garen, gurditxoak kargatuta. Hau erosita, hori eskatu, Dena eros dezagun, merkealdea duta. Erosketin, ez putin eta erraftin, divertitzekotan, erosketak egin. Zapatilla, bideojoko, elastiko edo abarka, nahi duzuen ordaindu, baina izan deixala marka. Hau erosita, hori eskatu. Horrela bihurtuko naiz, lagunen lidera aparta. Erosketin, ez putin eta ez raftin, libertitzekotan, erosketak egin. Nire artean etxean, baina hau ez da normala, erosketin delakoa, ez aldoitura petrala. Hau erosita, hori eskatu, Gauza asko erosita ere, zoriontasun utxala. Erosketin guri kaso egin, divertiz zaitezte, adiskideekin. Erosketin guri kaso egin, libertiz zaitezte, adiskideekin. Adiskideekin. Tira, lagun berriak egin ditugu, eta orain, Oso da. orain, txiribitonek hanka egin duenez, Mirri, entzun ondo, suspensea eta misterioa Jaunak eta Andreak. Jo, pelas, misterioa. Ze misterio. Mirri, Misterio. hau zer dan aldakik? Hau. Horixe, buruko galaktikoa. Ez. Ez, Edo bai. badakit. Txingurri atomikoaren txapela. Akaso. Esango diat Mirri, kasko honi esker, Bai. kasko honek ezartzen didan indarrari esker, Amen. lortuko dut, nik nahi dudan guztia egitea. Ea ondo entenitzen dudan. Nahi duana egin edaziko didak, buruko horri esker, Bai, nik hau buruan jarri, eta lortuko dut Mirrik nik nahi dudan guztia egitea. txirri, badaki esaten digan. Zer? Ha! Mirri, baldakiz esaten diadan. Nahi duk hemen dauden guztien aurrean hiri galtzak jetxi eraztea? Tira ba. Orduan, esaten nuen eran, kasko honi esker, honen boterari esker, lortuko dut Mirrik egitea nik nahi dudana. Badaki esaten digan? Zer? Mirri, ipurdia biztan gelditu nahi duk, bai ala ez? Ez que, barkatu baina eskeneko astean ez ditu kaltzontzioak aldatuta, baix pare hobedan. Orduan, egin idak kaso, Mirri. Ara, oso erretza da. Egingo dugun proba hau izango da. Ire borondate osoz, aulkitxo honen gainera igo, eta entzun, hemen goian nagoela, nik 3 buelta ire inguruan eman baino lehenago, 3 buelta inguruan eman baino lehenago. Inguru egin baino lehenago. Jeitsi egingo aiz aulki gainetik. Bai? Bai. Hola, aulkia bultzatu eta xerek Ez dut aulkia ezertarako ukituko. Txirri, badaki esaten digan? Zer? Mirri, egingo aldugu apostua? Abustua? Ba, begira, lortzen badut nik esandakoa, hemen dauden lagun guztiek, txalo handi bat emango didaten hiri. Ados? Bai. Eta lortzen espadu? Txaloa Mirrirentzat izango da. Ados? Komprome. Garbi kontua, Ni hemen gainean nagoela, Bai. Ik 3 aldiz ingurua egin baino lehenago, 3 Bai. bira hemen baino lehenago, ni jaitsiko naiz. Jaitsi egingo aiz.
Zenbat apustu, esan dugu, Ez txalo apustu, Igoa dit txotxo gainera, Mirri. Bai. Pelas, hau pixka saia, igotzeko. Lagunduko nauzuela, bultzatzen hola pixka tindara. Tira. Hola, niri Iristen denean, denok esan dezagun. Denok hola ipurtetik, Nia, ea. Dena indarrakin, Bat, bi eta hiru, denok. Nia. Mesede. Hori, nia. Baina itxue, baina fundamentuz, Indar gehiagorekin. Indarre txeo zen, Eta hola. Bat, bi eta hiru, orain. Jo, pelas. Tira, tamainan, ez Hasta hain gutxi calamidad. eta ez hain beste. Tamainan. Tamaina, justu. Bat, bi eta hiru, Nia. Eso, orain, justu neurrian. Ondo da, Mirri. Dispuesto, Mirri? Bai. Orgoian ondo? Aize ona orgoian? Bai, preskoa dago, baina polito. Hasiko gara, jantziko dut bada nire kaskoa, eta hasiko naiz bueltak ematen. Bat! Buelta bat eman du? Bai. Baina Mirri ez da jaitsi. Baina jaitsiko da, bigarrena emango dut. Bi, buelta. Eta Mirri ez da jaitsi. Baina jaitsiko da, nik ez dudalako hirugarren buelta emango. Ez duk orain hirugarren buelta Ez dut hirugarren buelta emango, Mirri. Eta beteko ordu betera edola pixka behan du. Ez da datorren astean ere. Eta datorren hilabetean. Ez da udara pasa eta negua pasata ere. Alegia ez duk inoiz hirugarren bueltarik emango? Aspertuko aiz eta jetxiko aiz. Eta jeitsi denez, txalo handi hori niretzat. Baina, hau trampan eskarri badatxirri, tristenago. Mirri, jeikia di mesedez. Tristenagoela. Mirri, jeiki. Oso tristenagoela. Mirri, jeiki eta egon adi geldi. Jaikita hona digeldik tramposen askarri zikina. Entzuzak mesedez. Eskubiderik ez dago. Adizkide bati, bai, laguntasunaren abestia, adizkidantzaren abestia, xe polita den adizkizita, eta horrelako trampasikin egiten. Mirri, zer kemandik... Munduko bairasari polititario lako trampasikin egitea ez dago derechorik, Mirri, zerk samindu hau, Mirri, aurren barreak ala nik egin diadan isekak? Biek. Biek, Bai. entzunzak meserez. Horrek min eman badik, beste norbaiten lepo barre egiteko eta iseka beste bati egiteko, nik hiri egin diadan trampatxo hau, egiok txiribitoni, eta aur guztiak barre egingo ziotek txiribitoni, eta triunfante aterako izberriz ere. Egingo aldio txiribitoni hori xebera. Orduan badekizu egin behar dugun, denon artean txiribiton deitu, baina bakizuen nola ditzen den txiribiton, deitu behar zaio. Txiribiton potolonea! Berriro. Txiribiton potolon! Hori da. Menos. Ui, txiribiton hemen alaiz. Hau da kasualitatea, txiribiton hemen itxatea ez da. Txiribiton. Ai, nolako gogoa. Nuen ikustego. Baldaki zergatik. Sekulako trampa prestatu diat. Trampa ez, motel. Jolas bat egin nahi du. Jolas bat, jolasa. Hori da. Jolas bat. Bai, txiriton, jolas polita prestatu diat. Badaki zerre, bera. Ni badakit beti, bakik askarra izan naizela. Orduan, joku txikila. Igotzen baldin baiz, ondo zauk, bi alki jartzea irtzat, ere elefantiko aizenez, agian pusatuko duk, alkia. Hauen gainean jartzen baldin baiz, nik inguruan 3 buelta eman baino lehenago, jaitxe ingoez. 3 buelta eman baino lehenago, jaitxe ingoez. Ni nahizelako, hola, psikologikoa nahizelako. Ni psikologikoa nahizelako. Bain, nahi duk, apustu egingo diago. Apustua,
ez da txapelarik behar, trampa da, babolio kalmediadek. Hori itxura iteko bestetik ez da. Isildu, iru buelta. Korri. Eta jaitsi egingo aiz, jaitsi. Jo, pelas, Txiribiton, ze harin dagoen, Txiribiton, apustua, nik lortzen badut, hortik jaiztea, txalo hundia, Mirrirentzat, ezta? Eta lortzen ez badut, txaloa Txiribitorentzat. Konparme, lehendabiziko bira egingo dut, ea, txaloka! Bat! Mirrik lehendabiziko buelta eman du, eta Txiribiton ez da jaitsi. Baina jaitsiko da lasai, bigarren buelta! Bi! Eta Txiribiton ez da jaitsi, ez da? Baina jaitsiko da, nik ez dudalako asborik, hirugarren bueltarik emateko. Txiribiton, ez hemendik ordu orde matera, ez gaur iluntzean, ez bihar goizean, ez da datorren astean, ez da... Txubiskot, berrikuntza daude, Euskal Telebistan, bokadillo egalariak, aixue. Orontantzun, pum pum, pum poropozon, zan, bokadillo, bokadillo. Eta hiru txaloa Txiribitonentzat! Ai, Mirri! Mirri beti galtzaile. Mirri, jaikia di mesedez. Triste nagoela. Mirri, jaikia di, eta ara badiago. Oso, triste nagoela. Mirri, begira mesedez, jaikia di. Ez adi triste egin, hau barre egiteko garaia delako. Begira ze nolako kareta polita osatu duten. Ai, azkenean artista batu hartu da, munduko pailasori politena Mirri dela, eta martzi duela berarekin kareta bat egitea. Ez da polita da? Usten, nire izelako munduko artista politena. Baina, i polita aiz ez dakit, baina kareta bai. Baina Txirriren kareta ere osatu dute, eta Txiribitonera ere bai. Eta orduan, i bakarrik pozik ez, baizik eta hemen ditugun lagun guztiak pozik egon daitezen, banaka banatuko ditugu kareta hauek zuen artean. Atera denok xapia. Denok, Gora xapiak eta xapi zuria! Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Bailazo aldre besena, Mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelakoa da Mirri. Txiribitonekin beti, builanka elkarri. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen bat dugun berak apurtu, gozo zenan nahi bat dugun berak okertu. Inongo garrasirik ez du, guztiak lokartzen ditu. Inork nahi badu aspertu, Txirririk deitu. Zapi zuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera, zapi zuri honekin jolasten gera. Eguzkita
Estrelak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunari uko. Herri honetako inor, ez aspertuko. Zapizuri honekin jolasten gera, Orain alde batera, gero bestera. zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Zuen baimenarekin, apatx. Txirri patxanga. Arrastion, bai? Nor da? Senyora, barkatu, ega azterketa telefonikoa egin behar dizugu. Esango atzenidake, mesedez, barre hitzaren sinonimo bat. Barre hitzaren sinonimo bat. Irri? Se tontoa izen txirri! Txirri prestua aparatuan. Bai, esan? Iruñako, 60 plazako arduran una naiz, caballero. Esango atzenidake, mesedez, torero famatu baten izena. Torero asko dira, baina munduko onenetako bat, pakirri. Zelerdoa izen txirri! Berriro. Bai! Agur, Maria, parrokiako arduraduna naiz. Eskondu aurreko ikastaldiaren azterketa egin behar dizut. Zer egiten diote nobioek elkarri? Zirri? Zebaua izen txirri. Ai, txiriton, atxedena behar diat bestela, praketan txisa egingo dia benetan. Basoak. Aspertzen nahi nauk, txiribiton?
Berriro txiko gaitu telefono txantxak egite! Horixe, nola zai balenago bururatu? Fenomenoa nauk, genio utxa, Telefonoa? Txirri! Txirri, txirri! Txirri, txirri, txirri! Oh, Mirri eta Txiribiton, egunkaria irakurtzen ari naiz, utzi nazazue bakean. Oh! Ez disimulatu, Lapurtu egin diguk telefonoa, eta txantxak egiteko behar diagu. Beraz zuek izan zarete, telefonoz niri txantxak egiten jardun zaretenak, ez da? Merezita daukat, lapur zikina izelako. Bai! Ez! Bai! Ez! Bai eta bai! Ez eta ez! Bai, bai, bai! Ez! Bai, bai, bai! Ez! Bai, bai, bai! Bai, bai, bai! Bai, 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 bai! Ixo. Desagertutako telefono hori irea zela esan duk, ezta? Beraz, telefonaren zenbakia ezagutuko duk, noski? Gutxi gora bera. Ba orduan, ire telefonora deituko dugu, eta lapurrak erantzungo duenez, berarekin hitz egin ahal izango dugu, Txiribiton bingo! Inteligentziak garen, Tira, bota telefonoa. Telefonoa? Bai. Telefonoa? Txoin. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, real! Ea, Mirri, txantxak alde batera utzi eta emaidak telefonoa ganoraz, Tira. Bat. Barparrandan ibili. Mirri, zenbakiak! Ze bizkat. Buratzen nahi nauka, bai. Bi. Naiz ondo ibili. Vale, txoriño sale. Ea, numeroa joan. 4, 2, 7, 2, 6, 9, 10, 3, 4, 7, 9, 5. Kontxo, Mirri, hola jarraitzen badu, martxa honetan bateria gabe gehatuko nau. Eta bat, Martin Parrat. Kontxo. Moro.
trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Eta giro, sopas en caldero, crían hijos gordos como mocordos. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aza olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aza olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai.